Pena ematen naiz hasigo, adurren aldamenean, eztarriare mejoratzen da, janean ta ebanean, abaltzisketa ezaguna da, lehen ere auzolanean, familiosoa elkartzen baita debalde jartzen danean. Jaten ta edaten egiten dugu, guztioke hainbat saio, debalde bada berdin jaten da, baina pixka bat lasaio. Udalanpean herri osoa, batu zerate arraio. Noiz eta aurten honi Donostin, partaidetza deitzen zaio. Donostiako partaidetza hau, hemen ere da nabari, ta horregatik kulturan alde, txerri txiki bat opari, baina begira jarri ez gero jendea helduz janari. Urtero gixan txerria jaten, gabiltza txerri ugari. Adurren bertso hori entzun da, norbaitek beltz du kopeta, baina alare jankontu hori ez da izaten errentan. Atzo gauean WhatsAppan bidez ze komentario buelta, alare lasai ala moduzko bersolarik gatozeta. Alkate jaunak WhatsAppen bidez, zedo zer zuen esana, era hortara azkoratuaz, herritarren harremana. Alkate jauna dagola lasai, barkatua dagotana. Ni bersolari bakarra bainaiz, mobilik ez daukana. Alkatearen mezu horrekin, erdi irain, erdi broma, egia esan umore hori ez din inoiz abandona. Hemen txegatoz oso on bata, ona bestearen
sona, hiruak behintzat bat egin eta bataz bestekoa ona. Egainak egin beza erdia, adurtanik beste erdia, aleginean saiatze hutsa, ezotera zilegia. Mai gainean ez dut jarri nahi, alkatean komeria, txapeldunak ez baretu aurreko jategia. Ala moduzko ez izan arren, ari gera nola ala, eta Amaiak kontatu digu, hau oilategia dala. Konklusio bat atera behar filosofoek bezala. Pentsa liteke orain baitako janak bukatu dirala. Naiz hasieran jana maiean, isilik handirenekin, baina gerora tripa bete eta iskanbila pixkaterin. Ala muzkoak etorri dira naizta esan digun enfin. Hauek ez dira ainonak baina, ainonak ezin dira egin. Aia durret zaitez izana, etxekoa eta petrala. Albaldin baba piztu behar da, hemen zirien bengala. Oilategian kukurrukuka batzuk haze eginala. Hemen jendea betetzen baita botilak ustu ala. Soinu pixka bat badagoela, onartuko dut gaurkoan. Bersolari eta entzuleak maiz, borrokan edo jokoan. Naiz entzuleen ahotsa orain, benetan hain gora joan. Geure indartu egingo gera, botilak ustutakoan. Denago ere botil ustu zen, lasai arituan nago, eta lengoa ere itzuli behar degula lehenago. Gure herrian komentario bat atera zen horren klaro. Gure herrian egainantzako presupuestorik baldago. Presupuestorik baote dago, jendearen esanean, baina ze lujo txapeldun handi izate aldamenean. Honek sobrerik ez du desio, bai edana gehienean. Herri zerbitzari izan behar da txapelduna zeranean.
tokiko bersolariak behar lukete haunartu. Honenak soilik hor dabiltzala, ez nominata bai kantu. Adur zurteitu eta ez nintzan, ezer eskatzen hausartu. Hortik aurrera zer egingo dut, emandako dana hartu. Baietza esan zigula eta orain denak nere kulpa. Nere ustetan hau ibiltzen da beste denenak hartuta. Presupuestoa gutxi degula hori ezin deguka. Aldezun dena jan egaina orain, horrekin patzen deguta. Aiadurra txapeldunari, zer nolako ostikoa. Abaltzisketan presupuestoa, ez baita Donostikoa. Egainak gaurre bi hiru saio, ez da kontu tipikoa. Hirutik bi ondo kobratuta ere ez hau da nahikoa. Graziosoa izan da eta zuen txaloen trantzea. Ni andoni naiz bi saio dauzkat, egin dezagun balantzea. Abaltzizketa gero Caritas, aurrea eta atzea. Nahiko emaitza kaskarra dugu, bitik zero kobratzea. Egaina orain bere kontuak azaldu ditu suabe. Jende aurrela komentzitzen du, hasi eta bai goita be. Gero saioa omen duela honek Caritasen alde. Jakin ezazu bada ezpadare, gu Caritas pare gaude. Batzuk Karotas, bestek Caritas, dirua bataz besteko. Baina jardunak motiborik ez, sorrea hemen uzteko. Bi hiru saio ia egunero marka guztiak hausteko. Lasai 5 euronik emango izkit tabakoa erosteko. Eskerrik asko baina ez daukat, oiek hartzeko kemenik. Dirurik ez ta nahi hainbat jan, adurrek esan du lehenik. Beti Julio etortzen zara, gogoratu zait azkenik. Ta zoritxarrez ez du ematen, asko janda joan zenik. Baina arkere bere
ikusten dut estu. Lehengo urtean Julio zen da, aurten hause da aurkeztu. Julio bezainona dau baina, honek behorrik ganeztu. Hau zaldun bat da eta behor bat izango balu, ojala. Bere aldean ipotioka naizta dur berriz moxala. Abaltzisketa elegantea, baina jakin nola ala. Herri txiki bat egila da, bai infernu handi bat dala. Abaltzizketa gai gizan hartzen, Amaiaren eginala. Konformenago herriai buruz, jardun behar beriala. Herri txikiaztuk hartu dezu, infernu haundi bezala. Baina herriko apera da eta adurrek esan dezala. Alderdi hontan badagoela bai zaldita bai behorra, eta herriai buruz astea ez dugu gauza koxkorra. Andoni buruz ere esan nahi nukela orain horra. Lehen esan dit hemen zuela lenda biziko mozkorra. Gaztetan egin zuen hemen aberia. Oso gogoan daukan nere auleria. Geroztikan herrian haze miseria. Oaindik etzaio pasa moskorra aurpegia. Hemen mozkortu nintzan nineu papatean. Eta tabernariak honetxen kaltean. Soli sombra edanez maiz errematean. San Juanetan izan zan 77-ean. Zaharrek gogoratzen omen dute egun. Jaio nintzan urtea degula demagun. Sori sombra sartzen zan errexetalegun. Geroztikan egina degula txapeldun. San Juanetan etzinan modu epelean. Gero baien egola era afalean. Lo egin omen zula neskan magalean. Ta oain ezin argi egin bere itzalean. Larraitzen kanpina eta zurrutari ekin. Onikan inorire ziola egin. Hain zaharra zineanik andoni enekin. Huetan enun topatu ez larraiz eskanpin. Bidea behintzat orain dagola erraza. Aurkitu dugu eta ardaigun arnasa. Goizalde hartan zeuzkan 1000 kurba pasa. Baina gaurkon ez zaite horren
beste pasa. Beraz kanpina eta larraitz ere falta. Hemen harrapatu nun mozkor bat galanta. Agian guretzako mozkorra zerata, Oaindik ez zaio itzali orduko fogata. Ordutik eranderre egin baitet erruz. ta horregatik meta baldin bada kontuz. Ametxetan zebilen neskari lagunduz. Ta ala moduzkoa beti ala moduz. Orduan etzela egongo serio, Txorakerik esaten gainera propio. Ia hortako ere nuen balio. eta hobeagoa ez alda Julio. Biek leku honean daukate kaskoa. Julio baita gazte dotore askoa. Badu behorzaldia badauka astoa, Biek nunai utzi eta pixa arrastoa. Sori sombra ez alzan edari goxua. baina dena edateko ez dugu osua. Andoni beti izan da tipo kuriosua. Horre manun bizitzan lehenengo musua. Geroztikan gehiago egin ote bezu. Espainiartetik bota ditu 1000 mezu. Adur baietza lasai sina dezakezu. Aspaldi hontan gastatu xamarra zaudezu. Beraz musuarena ez dezu aztuta. Lehenengoak batere berdinik ez duta. Hemengo norbait dela ezin dezuka. Poste hortan daude piezpain fosilizatuta. Musua nik enuen hola aipatu nahi. Ta gu noiz aipatuko hemen gaude zain. Inork ez du sinistu egon zaitez lasai. Neri ez zaitaztu baina aztu zaio berai. Ordune izango zen nahi eta ezina. Baina zeharradan bere alegina. 15 urten euskan adina atsegina. Burutik endu ezinaren imagina. Beti kontu igualak astetik astera. Baina ez da nere kulpa gaztea hasten da. Aldazazu kontua amaia ostera. Hobe isildu eta joan beste batera.